gaur justu 39 urte betetzen dira indarrean den Euskararen legea onartu zena, eta Euskararen lege horrek ezarri zuen Euskararen normalizazio eta biziberritzerako hainbesteko oztopoa den zonifikazioa. Eta hori salatzeko uste dugulako ez bakarrik Euskararen normalizazio eta biziberritzearen ikuspegitik, baizik eta nafar gizartearen kohesio eta gizarte sozialaren ikuspegitik zonifikazio hau segregatzailea dela, batetik euskara ardazten diren, euskara lehen hizkuntza duten milaka nafarri eragotzi egiten dielako euskaraz bizitzea, beren hizkuntza eskubideak ukatzen eta urratzen dizkie etengabe, eta bestetik milaka nafarri Nafarroako berezko hizkuntzara hurbiltzea, ezagutza eta harremana izatea ukatzen die. Eta horrek arrakala handia sortzen du gizartean. Hori batetik, eta bestetik orokorrean Euskalgintzaren Kontseilua oso kezkatuta dago euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuarekin, orain arteko irabazpen edo berreskuratze zikloa agortzear dagoelako, datu soziolinguistiko guztiek hala esaten dute, joera soziolinguistiko guztiek ere bai, eta horretan argi dago Nafarroan oinarrizko neurrietako bat dela, Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea, hori delako zoru juridiko bakarra nolabait Nafarroa osoan euskararen aldeko hizkuntza politikak segurtasunez eta iraunkorki egiteko. Torren abenduaren 27an Bilbon, Miribilan, Bilbao Arena kirolgunean egingo den ekitaldira deitzen ditugu nafarrak eta euskal herritar guztiak, euskaltzale guztiak, elkarrekin arnasa hartzeko, elkarrekin egoteko, elkar pizteko eta hortik abiatuta euskarari pizkunde berri bat emateko.